Kaixo, ongi etorria, errepikapenezko aldakuntzearen formula oso simplea da. Begira, N ber M. Etorri zergatik da. Aldakuntzan ez badago errepikapenik egiten da. 5, gero aukeratzerakoan 4 dugu, gero 3, gero 2, aukerak gutxitzen joaten zaigu. Baina hemen ez, errepikapena dagoenez, lehenengoan 5-etik aukeratu behar badugu, bigarrenean berriro 5 ditugu. Errepikatu daitekelako, eta 5 eta 5, horregatik da berreketa bat. Orduan, ordenak garrantzia baldin badu eta elementu batzuekin egiten badugu, gehiago gineke, errepikapenezko aldakuntzarekin. Orduan, hasiko gara adibide batekin. Zifra bakoitiekin, 4 zifrako zenbaki desberdin egin daitezke. Orduan, ditugu, zifra bakoitiak direla 1, 3, 5, 7 eta 9, beraz ditugu 5 elementu. Orduan, N izango litzateke 5. Eta nolako zenbakiak egin behar ditugu? 4kin, horra izan daiteke adibidez horrela, 3.371. Errepikatu daiteke, jarrezakegu 2 aldiz 3, edo 4 aldiz 7 berdin da. Orduan, zenbatekoak, 4koak. Formula izango litzateke orduan. 5 launaka, 5 ber 4. 625. Orduan, 625 zenbaki desberdin osa dezakegu. Orain, bigarrenarekin hasiko gara. Byte, ordenagailuetan datuak gordetzeko erabiltzen den unitatea da. Adibidez, 0011010. Zenbat byte desberdin osa daitezke. Bueno, hemen argi dago, errepikatu daitekela, ezta? 0ak eta 1ak ditugula, orduan, 2 elementu besteik ez ditugu, 0ak eta 1ak. Orduan, esango nuke N bidera, eta zenbat ditugu byte batean, zenbat elementu? 8, ezta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Orduan, 8naka, 2 elementuek 8naka egin behar ditugu. Errepikatu daiteken eta ordenak badu garrantzia, ez da berdina 1, 0 edo 0 bat, izango genuke horrela. 2, 8naka. 2 ber 8, 256, bait, desberdin izango dituzke. Azkeneko adibidearekin hasiko gara. Zenbat modutara bete daiteke kinela bat. Ez dakit badakizu, baina kinela batean 15 partido daude, eta partido bakoitzean jarri behar da 1 isa edo 2. Bada etxekoak irabazten du, isa empatea dago, berdinketa, eta 2 kanpokoak irabazten baldin badu. Horran betetzen da horrela, adibidez, 1, hemen isa, hemen 1, 2, 1, hori joaten zera osatzen ezta. Horran, hemen, ordenak badu garantzia? Ba bai, ez da berdina, hemen irabaztea etxekoak, edo hemen irabaztea etxekoak. Elementu batzuekin egiten dugu? Ba bai, zenbat ditugu aukeran? Beti ditugu 3. 3 egiten ditugu. Orduan, guk elementuak ditugu 3. Eta errepikatu ditezke, bai dutu, eta gabegia errepikatzen. Eta 3 horiek 15etan banatzen dugu. Kontuz hau egiterakoan, ez jarri N15 eta M3, alderantziz ez, da 3 adikera 15naka jartzen, ezta? Orduan, izango litzateke horrela, errepikapenezko aldakuntza, 3 15naka, 3 ber 15. Bueno, honentzako, bai behar dutela kalkulagailua, bestela ezingo duke atera. 14.348.907, bueno, desente, ezta? Oso aukera gutxi izango dituzke kinela bat asmatzeko, eta benetan hala da. Oso gutxik asmatzen dute. Bueno, honekin ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte, agur!